Egunon, azaroak 6 igandea. Gerra eta gatazka armatuetan ingurumena ustiatzea prebenitzeko nazioarteko eguna. Gaurko egunez, 1981ko azaroaren 6an, kurdueraz mintzatu zen Turkiako parlamentuan lehen aldiz Leyla Zana HDP alderdiko diputatua. Lehen emakumea zen ordezkaritza eskuratzen eta kurduen banderaren koloretako diadema jantzita igo zen kargua hartzera. Hitza hartu zuenean legebiltzarkide turkiar asko oihuka eta irainka hasi zitzaizkion. Handik 3 urtera, 1984an, PKKko kidea izatea faltsuki egotzita espetxeratu egin zuten. Europako Parlamentuak Sajarov saria eman zion giza eskubideen alde egindako lanagatik. Eta hementxe daukagu QR bat, bideoa ikusteko.